Horrelako bizimudu pasabinen beroztin baina oso gogorra. Gozian da bizitze. Da leheneko urte pare baten paseratzen be, matzen pare bat ezebez. Gero bai, gero gauzasko ukerinon, bai bizin bitartien, goziagaz, biziginen, dalatioagaz. Zer eskola da lau kilometroa nuen eskoaten ginen. Da aile eskola eta leheneko karazoa gero, kantetan preta ginen. Da gero urteetako eskolatik, badero bai, la Virgen Maria da. Esatozkoen Liga España esan aso gure izan dutziela, berek izango da Liga Españarek esan, gore Euskadi ezaguna eta ze momentuen kapiturela. Hori da kontu euskoena. Egiz esan, pelikulan zareko ez da, baina guk hori sinestu dugu, hori entzun dugu etxien, hori da transmitidu euskoena, eta apurrote oso aperron bidutizabet irukidu elan apurretik. Izten, gilean izeute edo, apurkean bere koliara, bere gozak ataraten asizio dingoa, zapitu. Bai, itzela da, garela zuzenien ikusten duzut, esatu zutena. Enbeste bideo kartelu hemen, enbeste bideo de gozara, baina, gero, ataraten hasten dienean, barruek gulte ematen dauen. Frogak eta egin gero, entregau duzko izan igez, agertu ziren objeto batzuk, berak epesenakan, maka ipatu eskollari eta hemen dago kartutxera geratzen dana, kartutxeratik, eta balak, eta entrega osko esan nien, emozionanti izan zen. Tabu izen da hori. Guzol zerraita azten zenien kontetan amak esatu zen. Ez, sortik eskuez, hori horrek asko indiuz, horrek asko indiuz. Indioz, behorrek konturen dirigentziak egin jau, buke kontuto baino egin jau. Gure haitit eugeteko izan zala, gure pizkan euken apur bat ez dakizu? Bai, aitotzut, bai, haite izaten zen, haite, bai eugeteko eta sozialistie eta gure haite, bai hongo moduko ez, sozialistie. Txikiten bain ikusten naben birraikien kuadroan izeko netxien, hori nor da, hori eulogio eta izan gazte eta gero hau agertu zanean, apur bat ez dakit, interesa nintzen gehiago edo eta hori badakit gehiago bere bizitza edo bere bizitzan parte horretaz.